zizkizun krimen honen errudunak. Bete gabeko ametsak eta bizi gabeko egunak, ta gaur berriro elkartu gera, senide eta lagunak. Plakako letra larritan aurki, zaitzala etorkizunak, zure izenik ostu ez dezan, bizitza kendu zizunak. 20 urte pasa dira egun hartatik. Arantzan hartan Manifa zegoen, hemen Prueba zinemaren ondoan. Garmendia, Otaegi eta Flakeko hiru kideen zigoraren kontra. Jende pila zegoen Manifa hasi aurretik. Naiz eta disimulos eta talde txikitan ibili, poliziaren zigorrik ez sortzeko tentzio handia zen. Momentu batean, Manifa hasi, errepide hori jendez beterik geratu zen, abiatu ginen eta ja izkin honetara iritsi ginenean, manifestari batek esan zuen polizia handik gutxira, ja tiro baten hotza antzun. Eta hori izan zen nola bukatu zuen. Baki banizkio, neuria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak baki banizkio, neuria izango zen, ez zuen alde egingo. Izango